etorriak Nafarroako bufoiakeko beste programa batera. Eta gaur ere Danel eta Enekorekin jarraitzen dugu, eta ez dakit zergatik Danel ezaren etorri arroxez jantzitaz, ezki sinergia apurtu duzu. Gaur eto ginez minorien representazioa behar matzeko, gaur dodoaren inguruan jarratu behar dugu. Era simpatikoa, hau da jogurina borobaren jogurina boroba. Dodos ahateak dira, Dodo! Zer da dodo? Elabe prehistorika, extingiru ziren aiak bakarrik, hasi behar dara animaliekin hitz egiten. Hori da zure sekzioa? Ez, jarri da daukot. Hau da jogurina boroba, tienda online. Vale. Eta gaur aia dara maztu egaztien merchandising guztia. Claro, kok, dodo... Bai. Eta, que no dildo. Y los cojoncillos de plumas también lleva. Bai? Pues oso guai. Jo, egin bar genuen match, sabes? Baina ez. Bueno, hau da como pixkat arroxa bat itzalea. Bai, itzaldia. Eskuz egina gainera. Bera da arroxa piztu eta zu azten zara itzaltzen daia itzalita guztiz. Story of my life. Ay, Dios mío. Oye, pues lehenengo berria da nahiko interesgarria. Ez zarete gozozaleak zuek. Izugarra. Dera bai. Nire jau gaztia. Gaztia, Bai. Pues begira, nik uste tipo hauek nahiago zutela gozoa. Guazen berri ikustera. Video out of Texas you have to see to believe. Police are looking for 3 men who robbed a donut shop in Houston. The customers are the ones who ended up getting their money's worth. You can see the robbers jumping the counter there, then demanding cash out of the register. But before they go, look at this. One of the robbers goes around handing out donuts to the customers before they take off. Ikusi duzu, ez? Zer gertatu den. Tipo batzu sartzen dira, toki batera, gozotegi batera, dirua lapurtzeko asmoz, eta dirua lapurtu bai, baina esaten dut, igual lobeto donutxak, ez? Eta joaten dira donutxa bete poltsikoak. Poltsiko bete donuts. Crispy donut. Crispy donuts, bai. Ez, crispy donuts izan zen beste movida bat, bueno, gero kontatuko dizuet. Zezke crispy donutsen movida izan zen Australianen, Newcastleen, tipa bat, gozozalea amorratua bera ere, ikusi zuen crispy donuts furgoneta bat, aparkatuta gasolindegi batean, eta esan zuen, ez da ez la mia. 10.000 donuts daude hemen, sartuko naiz, eta ospa egingo dut donutsekin. Jendia burutik sano ez dago gozoekin. Baina, ez dakit errapatu zuen detailetxo hori, baina tipoa joaterakoan ematen dizkiete donutxak han kafetegian zeudenei. Osea, es como lapurra baina solidario. Zerbait erraroa. Da rollo dirudi dira Los Simpsoneko polizia. No? Bai, arralako zerbait. Rollo, bueno, pues ya que tal, eramango ditugu donutxak. Baso gozua un donut. Zuek badakizu, eta hau ez da nire sexte, baina badakizu Ariana Grande. Behin, denda batean, donuts bat miazkatu zuela. Miazkatu? Eta nire jakin zergatik, porque badakit gertatu zela, baina ez diot... Pero de la nada? De la nada, dago bideo bat interneten. Baina, en plan, dau donutsa behiratzen zeixo? Bai, gero zetan dut, barkatu. Eta, jazta, baina bai. Zer raro. Jarraitu berriarekin eta bitartan bilatuko dut. Igual dako hiperfijazioa raroren bat. Pues begira, miazkatze horrekin, dendetan gauza raroak egitearekin, eta miazkatze horrekin, enteratu nintzen aurrekoan, jende asko egiten duela denetara joan, eta izerditzen dutenez, miazkatzen dituzte edo saliba botatzen diete kamisetei hemen ikusteko ea zera izerdia ikusten den ala ez. Vete a la mierda. Te lo juro, tío. Así es una ura edo zehose. ¿Sabes? Pan con un flus-flus. Zenbait jende egiten zuela urarekin, eta zenbait jende egiten zuela, en plan... Fuerte, tia. Gero zurrupaturiko arropa. Claro, gero pixatzen zuen, osea, hori egiten bali madu jendea, zer ez du egingo, sabes? Zer ez du egingo. Odetako lapurtu. Eta ja froga usura etxea. Claro. Nadien resistente edo ez, eta bestela itzuli. Aia, matxo maitia, inoz lapurtu duzu den bat. Pues beste gunean lagunak izan ziraten behin, gaztean ginean lapurtu nituela, uste dute, txutxeak. Baina ez duzu gogoratzen. Ez. Zuk suprimiro inoz oroimen hori, porque Bai, oso neska formala zara. bai, igual, haientzako arregarra izan zen, igual niretzako ez, eta horregatik, ezagit. Biaz duzu Ariana Grande donut. Bai, hemen daukat, eta gainera, berak miazkatzen du donuta eta zaten du I hate America. Ez que hori da, ez que Tatianak egiten dau I love donuts and I love America. Protesta bat. Ez dakit, da zerbait arra, ez dut dagoela... Gero zateko dugu bidea. Ez dut dagoela bere lagunekin... Egin nahi du bromaren bat. Ja, igual Moskor zeba, no? Moskor. Eta bai, eta bizkatzen du bat, eta gertzen du I hate Americans.
Eta abesten du hori? Ez, bera dio lagunekin, en plan, hori gorrotzut amerikanak, eta, claro, estatu batuetan imaginatu zerten hori esatea. Ja. En plan, nola. Ariana Grande badu ascendencia latinoa, edo ez? Imaginatu bai. Ditzen da, txikitan zen esnea bezain txuria, baina horrek ez du ezer erabakitzen. Zuk ez duzu ikusi, baina Ariana Grande esan lanean Disney Channelen. Bale. Esan folio bat bezain txuria, sueño txuriago. Bai. Bueno, latino asko gaude ere txuriak, No, honek ez du ez erabakitzen, Bai. esan nahi dut bere... Zer gizagatik nekon kontzeptzio hori? Ariana Grande zela ascendencia latinokoa? Izan nahi dut, deitzen da Ariana Grande. Esan nahi dut. Claro, egia, igual. Beste izango zen... Yes, bueno, izan da Ariana, baina... The Big. Bai, The Big. Ariana The The Big Big. Lady, bai. Bai, bere estatu batuetakoa da, eta... Bai, bueno, izan daiteke nazionalitatea, ez? Gutxienez ez bere... Bai. Oye, pues interesgarria, pues horrela dago asuntoa. Pues interesgarria, lapurtu egin behar da. Nik nahi dut... Lapurtu egin behar da, bai. A tope! Lapurretaren defendatzaile sutsuak gara etxean. Bai. Eta, sobre todo, horrelakoak. Lapurreta graziosuak. Lapurketa Robin Hood. Eta leku handietan. Leku handietan. Hombre, bai, lapurtzen bali gotzu Txikietan ez. Intentzio honez betorikoak eta gozotasunez betetzen dutenak gertu dagoen jendearen bizitzak. Hau ez dakit. Honek nori egiten dio kalte? Pues ya. Hombre, dendari ez. Dendari, bai. Duela gutxi ikusi nuen Twitteren. Saldu behar ditxu berdin, da nutzak, da. Ikusi nuen Twitteren tipa bati buraiatzen zaiola eta zizela denda batean alkola botatzen lurrera. Ai ba. Ikusi dut? Hori ez dakit zenbat mila. No, bai, eta botatzen ditxu como 10 minutu horrun. Bai, eta ras. En plan, botillen estante dana, oza da, bera, putzu baten kristalena eta likoriena, eta pum, eta kajarako kola guztia, eta kajera kola. Eta tipa, denbora! Eta bakarrik zen alkola? Inork ez dago gelditzen, neska. Igual ex-alkolikoren bat, zegoela hor... Zeukan hor traumaren bat. Edo zehaztar, baina inork ez du neska gelditzen zen, ipentza zeot, normal. Nik ez dut salbatu behar mundua, besta. Nik uste da pertsona bat bere gauzak egiten. Listo, nik ez dio geldituko. Bai. De hecho, duela gutxi nire kalean egon zen lapurreta bat, zapata denda baten, tipo bat uzten zen, zapata batzukin, korrikan, eta dependiente batek esan zuen, no le sigáis! Total? Ez que zein bihazu. Imagineu, zure kliente bezero gaixo bat, enajenau honen atzian susto bat dago, eta gero noren kulpa da. Claro. Etortzia polizia edo segurtasun jendea edo tal, zuk ezin jozu jarri zure dendan, dependiente bat, 19 urteko neska gaixo bat, edo mutil gaixo bat, edo 25 urtekoa. Eta egin dependiente lana eta segurtasun lana. Bai. Jarri segurtasun. Hori da. Claro. Eta bera, duela 2 egun edo atzo, ez da egin zeritzen, ikusut berri hau, non esatu dute, pues hori duela 2 egun, pertsona bat sartu zela bodega VIP batean, Ribera del Dueron, eta ireki zituen olako nolaitzen dira... Bai, kopela handiak. Eta 60.000 litro ardo bota zituen lurrera. Imalo. Eta ez dakiten norden eta zergatik egin duen hori. Izango litzateke beste bodegaren bateko bat. Ba, izan daiteke. Ez dakigu. Edo amantxoretat. Gainera bideoa da, ez baron divertigarria, baina... Claro. No, ez da divertigarria, baina... Bada. Argo putzu sartzen bat, da pertsona bat, kaputxo batekin, eta irekitzen ditu plan, pum! Eta bada beza batera, eta pum! Eta irekitzen ditu, eta pum! Te voy a abrir los grifos. Ba, pixka. Ostras, que fuerte. Jendia... Claro. Jendiak justizia hartzen du bere esku. Litro bakoitzeko zenbat diru, egara, eske, como... Imaginatu, Botilla bat zenbat dokal, litro bat? Litro bat, litro eta gutxi. Eta botella bat dola normalera taberna baten igual 10 euro dira. Claro. Baina esaten du hemen, baina esaten du bodega VIP. Bodega VIP. Bodega VIP, hori ezakigu zer den, baina... Ezakigu zer den, baina... VIP jartzen badu! Bai. Txotx, txabal. Txotx. Amatxo maitia. Zango zarete txagarrotegira, txotx egitera, Ez da gustatzen. Bueno, claro, eske, gainera. No, aukera vegeta pia da dago gaur egun, ez horregatik. Niz da gustatzen formatua. Vale. Ez da gustatzen eserite egotea, eta zerbait jatea eta bega, denak altxatu, eta txotx egitera, eta txotx eseri berriz, eta jantzaren, bega, denak berriz gora, eta denak berriz, a ber, utzi pakean, baina denak zan bizarete, peregrinatu behar dezute barrika. Ez da, como taldeika eta baina, nigo nintzen momentu hori, bega, berriz txotx egitera da nien plan. Eta jendeak zenbateatzen, Baina utzi Zagardoa dago, guztu daukatzu? Ni bai. Ni bai, oza, ez bereziki, baina bai, ongi Bai, ni dago. pixka bat berdin. Baina formatu ez da gustatzen, nire dute xeri, bazkaldu. A ber, egin dezakezu, zenbait jende egiten duena, dela como lagunei eskatzea txotx egitea zuregatik. Osa, zuzaudela eskaltzen eta, txotx, eta hartu nireetako. Bale, lagunak ez daute maditez, nire biltzen beti bakarrik. Bai. Toratzen en plan, bueno, ni ere bano. Bai. Venga.
Ala, txotxe. Eta gainera ez da bakarrik txotxekin eta itzuri, baizik da txotxekin eta hor ratotxo bat. Bai, eske sagarotera joaten, zagatzen zu kriston dirutza, baina benetan ez zara joaten, bazkaltzera joaten zara nik uste edatera. Hori, edatera, Porque, edatera. quiero decir, ni joan nintzen aurrekoan, gaina nengoen antibiotikorekin, ezin nuen iaia ezerredan. Januen pila bat, eta gero botak egin nuen. Eta bestea, ze, botaka ardogatik joke, no? Que ez dut, oza, ardogatik, sagardogatik, eta ni ez que ez dut ez da edan. Baina eske kriston beteka dartut, eta ni hainbeste ez du jaten inoiz. Jantzen joan zeuria eta beste guztiena, porque ez da... Algo así. Jendea joaten zen txotxekin eta gainera, Txotxekitera. nik gero, zaiz gertzen zaizun zuri, ez ditut ez berdintzen. Osea, igual pixkat, baina... Baina ezberdinak dira. No, Bai. eski jendean en plan, ireki dute Dute, hirugarren zakit, kupela, bai. Eta ni en plan, pues guazen hirugarren kupelara, no? Eta ni en plan, Berdina. pues berdina da. Sagardoa. Ez dut nahi. Berez, osea, dirudienez oso ezberdinak dira. Bueno, badao, Arrasate inguruan sagardotegi bat fan nintzenan nire amak behin berotu edatzen zazen, sagardotegi bat nik agauta, porque ez dut hau nahi. Baina badago sagardotegi bat dauela planteauta jatetxe bat bezala. Daukotzu sagardua, daukotzu txuletoia, daukotzu todia beka, daukotzu gauza klasiko guztiak, baina osaz mai baten eserita, eta gatea zu normal. Eze COVID garaian... Igual hori izan. COVID garaian ez ziren txotxe egiten. Igual hori izan, igual hori Bai, izan. horren mantentzen zen mundu guztia bere mailan eta eramaten zuten sagardoa, pues ez dakit. Que vuelva el COVID, chaval. Que vuelva el Bai, COVID, no, txuletoia eta bakalaua kriston gozuak, desde luego. Bueno, pues honekin, joango gara lehenengo sekziora. Ze, lógicamente, sagardoa eta animaliak Bai. gaude superlotuta. Superlotuta, lotura Superlotuta. oso fin bat egin dugu hemen. Bai, El adibidez. dodo! Esan? No, eski adibidez, behiek ezin dute sagarra asko jantze. Sagarra asko, Bai. Jaten badu animali batek, txarra da. Ze sagarrak badu ez dakit zer, Toxina bat, bai. eta orduan asko jaten bada txarra da. Mozkortu Pues egiten begira, dira. badago Mozkortu lotura. egiten dira, bai. Mozkortu Badago egiten dira. benetako lotura. Eta gero gainera bilatu Benetan, egiten dute. Bai, zeri, sagarrarekin egiten da sagardoa. Orduan da asko jaten badute. Eskerrik asko lotzeagatik. Esan behar dut, hau asko gertatzen dela, ze gero animaliak bilatu egiten dute. Osea, mendian sagarra ondoak daukon jendea, normala ez da, baina behin baino gehiagotan gertatu da sagarrak arboletik jeiztea, eta pixka bat ustelduta da basenean fermentazio prozesuan, que suben maz. Doiaz animaliak tajata itxuste, eta notetan badabe, koloko egiten dira, gero itzuli egiten dira. Guztetan Peña demuestra koloko, Guztetan jakie, kogorzak animaliak, badaz bidixo batzuk oso graziosoak egiten daten, elefante batzuk eta jirafa batzuk eta saldi batzuk. Bai, hori ikusi nuen, zerekin zen? Drogauta. Baiaren bat fermenta egiten dena. Bai, hori ikusi nuen, oso graziosoa Asko gertatzen da hori. naturan, horixe da. Baina hori ez da gaur hitz egin behar nuen kuestioa. Gaur hitz egin behar dut tamainaren inguruan. Ui, Hainbat animalien tamainaren inguruan. Bi datu oso askar. Badakizu zein den bere gorputzarekiko garunik txikiena duen animalia? gizakia. Igual badakizu esate dut beti, baina ez esan. Gizakia. Nez horitzen egazti bat da. Bai? Egazti bat da. Arranoa. Ez, arranoa oso inteligente. Ostruka. Ostruka da. Horrekoan ere hitzen ginen estrukari buruz, esan gero oso tontu nahi zirela. Tonto lapikoak dira, garuna oso txiki daukie, bere gorputzarekiko daukie begiak baino txikiagoa da bere garuna. Ostras! Bai, imagina. Eslokai oso txikia. Ostruka garuna ezin da seso kroketa bat egin, ostruka Ya te digo. Horregatik. Eta gero arraultzak kristonak. Arraultzak kristorak. Egia da. Ahí estás. Jaten dira? Bai. Ostruka horreutza? Bai, oso gozuak. Hainbat gizon bezala, garun gutxi eta arrauz gehiagi, ostrukek. Nire gogokoenak. Ahí estás. Eta, badakitzute gauza honen inguruan hitz eginez, badakitzute zein da animalia daukona bere gorputzarekiko zakilik handiena. Gure gorputzarekiko. Zaldia da kriston zakila, baina baina nahiko handia da, claro. Da handia guretzat, baina saldi bat entzat. Tximinoa, no. Izurdea. Gorilak kristoneko zakil txikitsua Zakil dakate. izurdea. Bizitzan bezala, no. Es lo que hay, bai. Gorilen zakilaren tamaina media 5 centimetro. Bai? Bebeira, pito de gorila. Hori da. Hau da, 5 centimetro? Igual geixea. Hoxe da. Bere gorputzarekiko animalia daukona zakilik handiena da percebea. Ostia, Percebea, es que Percebea da zakila. Percebea ez todo polla. Todo polla. Percebea da? Inoiz Ez duzu duzu jan? inoiz jan? Ingenun behin mariskada bat, eta niri mariskoa guztien A ber. jat izugarri. Bai. Izugarri guztien jat mariskoa. Oin bai, percebearekin daukot bi arazo. Oso garestia dela? Hori, bai, baina nik esan dena daindu. Orduan, beste bi arazoak die, lehenengoa, kristoneko itxaso zaporea dauka, da itxaso goiaraka da bat jartzia bezala. Eta bera, ostrak guztetak jat, baina percebeak ez. Eta bigarrena, ematen dau, aur txiki baten piturina.
Ai, Daniel. Ematen da hau. Inoiz horrela pentsatu. No, porque zuk ez da, nik daukot, orduan nik neuria ikusi. Zuk igual ez dozu ikusi. Hombre, hor txikien pitirin batzuk, bai, aldatu ditu zaranean pardelak eta, baina ez daukat bere imaginarioan. Da holako azal, como turua bat. Nire lehengusin batek batzeukan panpin bat, batzeukan aztakilla, eta altxatzen zen. Ai, hala. Bai, baten zion bibero jatosek eta gara jotzen zuen zutik altxatu pitirin eta egiten zuen. La percebe, txabal. Bai, oso divertigarria. Horixe da. Eta ez da bakarrik sakil baten antza daukola, eske sakil bat da. Sakil bat da, itxasoko sakil, Sakil hori. nola esaten da? Como deambulante bat. Eta hola inseminatzen dute elkar. Baina oso goxoa dago. Ez nago ados. Ui, me Gustatzen encanta. zaizu? Bai. Eta A ostrak- ver, ostrak sin más, egia esan. Berdina txamora daude. Bueno, nire zan ostrak hobeto. Ez que baita ere percebea da textura. A ver, ni egia esan, orain Textura de pita. duela asko ez ditudala jan. Osea, nik txikien nintzenean jan nituen, bizpairu alditan, ez zirelako hain garestiak eta nire osabazelako arrantzalea. Orduan, pues, ekartzen zituen. Zen percebeiro zure oso. Ez percebeiro ez, baina, pues, bueno, zeukar hor loturaren bat. Vale. Eta hori, baina, claro, orain hori diozula, pues, ez dut percebe bat modu berean ikusiko. Horixe da. Niretzako oso goxoak, la verdad. Da, begira. Baina, bueno, badakitute ostrak daukiela bai, suposatzen da como txotxo itxura. Bai, ostrak bai, beti izan da. Uste duzu? Nik ez dizut Bueno, Baina da, porque dira, no, Bai. gauza Baina- biskoso bat eta no. Ez que ostrak beti esaten da afrodisiakoak diela. bai. Eta afrodisiakoak diela nik pentsatzen nuen komponenteren batengatik edo ez dakiz zehose. Imaginarioaren gatik, Bakarrik horregatik dira. Eta jateko moduaren Horregatik, gatik, bai. eta ja imaginatzen duzula guztia. Hori da ostraren faktore afrodisiako bakarra. Eta hori... Ez dakit. Ba, orduan, mejilloia ere afrodisiakoa da. Bai, eta platanoa. Platanoa super Eta afrodisiakoa. platanoa ere bai. Plátano con canela ya flipas. Ahí está, ¿con qué? Kanelarekin. Kanela da afrodisiako, hori bazarekin den, ez? Aia da! Bai. Bai. Eta... anana, ere bai. Anana. Anana. Anana da afrodisiakoa. Baina afrodisiakoa da, edo ananaren kontua da... Nahi oso konta bena. Anana, unana. No, ananaren kontua da, berez aldatzen duela... Ejakulazio. Semenaren zaporea, gozoago egiten duela, bai. Horregatik esaten da, baina berezakit afrodisiakoa da. Bueno, ostrak daugiek koño itxura. Ba, ez nik txikita nola ikasi nuen zer den afrodisiako hitza. Nola? Behin ezakiz ze ikasgaitan egin behar genuen bidai bat antolatu, eta lagun bat abiok egin genuen bidai a una isla afrodisiaka, baina ez gure inguruan zen zerbait, como, no? Exotikoa, eta horrein genuen lan, en plan, bidaia ez dakit nora, isla afrodisiako batera, no seke, eta irakesak esan zigun. Ba, ekizu zer den afrodisiako. Bai, zuk nahi zaudera. Eta buen plan. Zenbat urte zen dituzte? Ez nahi zer egitzen, baina rollo lehen ezkuntzan, posgarren. Osa, nahi zinuten esan paradisiako eta nahi zinuten afrodisiako. Holako zerbait zaire gero, eta genuen afrodisiako, una isla afrodisiaka. Ahí estás. Eta hori ikasi nuen zer zen. Qué guai. Afrodisiaka. Ahí estás. Ba, beira, hau izan da gure nazionalu. Nola? Nazional problematik? No, Provincial Geographic. Deja gehiago nazional problematik. Nacional problemático hori zara zu. Nacional problemático. Oye, pues... Igual jongo gara... Etxera? Ez, berri batekin, izan dela baita ere nahiko kontroversiala. Ai, ama, nahiko afrodisiako. Eta afrodisiaka! Ze bada, ez dakit ikusi duzuen Benidorm Fest, baina Benidorm Festeko irabazlea izan da Zorra, Nebulosa. nebulosaren Azeria. Zorra, Azeria, eta abestia, pues eman du pues hitz egiteko zerbait. Pues era verdad. Ikusiko dugu pixka bat abestia. Ya sé que soy solo una zorra, que mi pasado te devora. Ya sé que soy la oveja negra, la incomprendida, la de piedra. Ya sé que no soy quien tú quieres, lo sé. Entiendo que te desespere, lo sé. Pero esta es mi naturaleza, cambiar por ti me da pereza. Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Si salgo sola soy la zorra,
Soy más zorra todavía. Cuando consigo lo que quiero, jamás es porque lo merezco. Y aunque me esté comiendo el mundo, no se valora ni un segundo. Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Estoy en un buen momento, reconstruida por dentro. Y esa zorra que tanto temía se fue empoderando y ahora es una zorra de postal, a la que ya no le va mal, a la que todo le da igual, la vida me sigue al total. Soy una zorra de postal, yo soy una mujer real, y si me pongo visceral, de zorra pasaré a gigante, ahora os metido en un zarzal. Soy una zorra de postal. Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Estoy en un buen momento, reconstruida por dentro. Y esa zorra que tanto temía se fue empoderando y ahora es una zorra de postal. Ezagutzen Soy más zenuten? zorra todavía. Bai. Abestia, Benidorm Fest ikusterakoan baliozko proposamen bakarra zela pentsatu nuen. Da, abesti on bakarra. Danelek, aitortu behar dut, Danelek etzekien zen proposamena. Eta bera bezekien zorra, no seketa zen, eta izanien Daniel. Ikusiko duzu, tipa nolakoa den, eta asko gustatuko zaizu. Eta eske, abestia berez, abestia berez, temazo bat da, eskin nire ustez, proposamena emakume hau izatea hobetzen du pila bat, osea. Abestiaren kontzeptua ez dut inor zapustu nahi, bale, oso ondo pasa. Abestiaren kontzeptua oso basikoa da. Bai. Oso basikoa da. Irain bat hartzea eta birrapropiatzea eta beharrezkoa irreibindikazioa da. Baina ondion beharrezkoa izatea da desesperantea. Quiero decir, Samantha Hudsonek atera zuen marikon duela 15 urte. Horregatik... De hecho... Bai, hori gero. Gero esango. Baina, abesti horren proposamena de irain bat hartu dugu eta empoderantek ez du... Me duermo. Emakume hau, itxura honekin, adin honekin, egoera honetan, entre todos estos wannabes en el Benidorm Fest burrukatzen por un churro, me flipa. Eta irabazin dau, eta ez nuen sinisten, eta ondikan kostatzen sinistea, Eurovisiora bidali degula norbait zentzua egiten duena, azkenean. Proposamen honena Benidorm Festekoa, zorra. Ni ados nago zurekin, eta gure munduan, gure burbujan, zorra esatea, ja badaki guztien. Ja reapropiatu gara hortaz, marika hitzaz, gorda hitzaz, hitz asko ja reapropiatu ditugu. Baina gero kontua da, ikusten dugula, olako mezu guretzat basiko bat, eta horren inguruan sortzen den konfliktoa, eta ikusten dugu, bale, igual burbuja batean bizi gara, baina oraindik ere beharrezkoa da egitea. Jendia burutik jota bihurtzen da. Oso. Baina ez hain, osea, gure pentsamendutik hain urrun dagoen, osea, gure pentsamendutik oso urrun dagoen jendea, logikamente, egingo da como, zer da hau? Baina incluso gertu dagoen zema jende ere ikusten du como problematiko edo arraro edo oraindikan ez, osea... Baina terfak. Terfak a ver, claro. Me la suda. Horrela esaten dut. Terfak baldin badirak esaten direnak, me la suda. Osea, ze haien kexa orain da, bueno, pertsona batek arna sartzea. Me la suda. Ja, bai, bueno, hori bai. Temazo bat da, ulertu nahi baduzu, ongi, ez baduzu ulertu nahi, ongi ere, abestia nora doa Eurovisionera bukatu da. Piskatu bat, eta gainera honen aurka daudenak ez dute argudiorik, ez ezer, aldibide argi bat dugu Susana Griso, mamarratxa bat, mesedez da favorez. Susana Griso esaten, imaginatu, nola hartuko luke LGBT kolektiboak abestia izango balitz, marikon.
Eta daude 15. 17 abesti Ja, daude hori letra zantzu, horrekin. Bai. Nik daukat abesti bat Ja. marikon hitzaren aldarrikatzen. Eske, mundu guztiak, esan nahi dut, ez da zer berria. Eske, nola hartuko dugu? Ba ongi, ze aldarrikapen bat da. Bai. Aldarrikapen bat da, ber hartzen ari gara hitz hauek, gureak dira, eta guk, eske begira, guk erabiliko ditugu gure hitzak dira. Eta pentsamendu- eske, ja denegatik debate bat, eske, ez emana hotxa mundu guztiari. Mundu guztiak ez du berezia Ja. hotxa. Etxeo jende asko ikendu. Eta pentsamendu honen inguruan eman behar den como vuelta de tuerca mentala, en plan, irainen birrepropiazioaren asuntuak es más viejo que mear. Más viejo que mear. Esan daiat, artean ematen dozu nian impresionismoa. Impresionismo da irain bat. Eta esaten zuten, bai, irain bat, jarrikoet en la portada. Duela 6 mende, geltzen zen hau, bale? Irainen birrepropiazioa da una cosa viejísima. Eta hau ulertzeko eman behar den prozesu mental bakarrak, dakar, noizbait irain bat jasan izatea. Orduan, noski pertsona privilegiau batek bota biditxula bere eskuak como burura eta esan, baina nola representatuko nire herrialdea pertsona honek dabilena como ni irain zen. Ez dagoelako ulertzen irain horren erabileraren konotaziorik. Eta más allá de eso, emakume honek 50 urte ditu. Eta 50 Es que urte... maravilla. No, Es que 50 da. urteko... Beira, feminismoa beharrezkoa da, oso politxa da, eta oso urrun heldu gara azken bola honetan. Baina hain ridikulua da ikustea, nola gauza batzuetan ez dugun, bueno, igual avantzau dugu, baina gauza handikan hainbeste falta da egitearen, ze emakume batek neska honen adinarekin, ezin hori ezer. Desagertu egiten dugu. Bakarrik izan zike, Terelu Campos comiendo churros. Edo como traje batekin egon como informatiboak ematen platoan, bestela desagertu egiten zara. Bai, no, Ezin dezu bestela- ondo pasau, Ja. ezin Hombre. dezu bizitza bat eduki, ezin dezu graziosua izan. Sexurik, ezin dut izan. Ezin dozu sexurik egite, tienes que garrapar el txotxo. Eta ezin dozu, ezin zare bizi, modu publiko baten, pertsona honen adinarekin. Eta Eta orduan, orduan. hori. Oso Bai. beharrezkoa da, horregatik liudatzen dago hainbeste. Zorra, soy más zorra todavía, egin izango balu, de repente la luna aquí con 25 años, me duermo. Me duermo. Bedur baina ze, bueno, berriz ere, No, bai, zerbait oso ja ikusi ongi, bai. duguna, eta, bueno, gure inguruan, pues, ja, egin Bai, eta egin Susana dena. Griso oraindik eskandalizatu ingo zen. Bai. Eta dena sexualizatuko zen asko zure gehiago, eta bla bla bla, eta beste, esan izango okerragoa, izango zen mal diferente. Baina, niri pertsonalki me duermo. Oin bai, emakume honei nire arreta guztia dauka. Eurovisionek ez boikoteatu egin behar. Hori izan barun orain. Bai, Boikote Zaudete Eurovisionari. super kontra. Bai, ze Israelek parte hartuko du, aurten ere, eta gu horrekin, Osa horregatik. erabaki horrekin ez gaude ados, pasaren urtean Rusia atera zuten Eurovisionetik, eta aurten Israel. Gutxiago. Oso, Israelekin, berriz eske- ere, arazorik gabe, mesedez eta favorez, ez zaudete ongi. No, dauko impunidade bat oso jodiruta. Es una pasada, Eta, osea, es que ez dago blokeatzeko modurik. No, si eske egon da debate bat zorra abestiaren letra aldatzeko, baina ez kentziarren. Claro, Ez Ja, claro. Eta horri guzti hitz egiten, eskeri izan barun, oza, benidauz festen abesti bat, eta beti dago debate bat. Oza, Chanel joan zenean, atera ziren fatxak, bueno, fatxak, igual zait, Jesus Vázquez, Jesus Vázquez. esaten, baina eske ez da espainola, nola representatuko du Espainiaz bada espainola. Jesus Zer zuen Vázquez. hori? Te lo Jesus juro. Vázquez. Orain Ferrarekin ere, debatea, joaten ziren aretakin dor, debatea ere. Isildu ja. Jantzan Eta Blanca debatitu, Paloma egiten, benetan debatitu bai. behar diren gauzak. Israel Claro. ze hostiari da, Israel Eurovisionen. Ze hostiari da. Si hostia hori Palestina askatu, mesedez da favorez. Ahí estás. Ahí estás. Eta pasan Blanca Paloma egitra ole ole ridículo nacional. Azken postua. Azken postua. Hori nork egin du? Blanca Paloma. Esan geratu azkena? Blanca Paloma nor da? Azkena Pasaren egin zen. urtean egon zena, telebotoan izan zen azkenekoa. Azkenekoa. Hombre, bai, hori fijo egongo dela, baina, Ridikulo nacional. bai, movida bat da, ez dakitze gertatuko den, etorkizunean, baina blokeatzea country hori esan behar nuen. Bai, no, country besta. Ez. Como gauza hori, bai. Bai, Asunto hori. izaten ari da, vamos, Bai. ezinezko. Eta, bueno, ez ibalio interes kontuak izango dira. Nahi duzu fan de una No, arriba a intereskontuak otra. dira, Bai, noski dira. Bueno, azeri buruz hitz egiten. Azeri buruz. Gaur ekartzen dut una zorra Bai, de los pies a la cabeza modu Dale, a ver. onenean. Eta bera da, Britney Spears. Eta gainera azken aldi hontan dago a tope. Horregatik, egia esan, ez dut asko hitz egingo berari buruz, ez ditu datu kurioso eta kuriositatea handirik bere biztzaren inguruan. Britney Jean Spears jaio zen Mississippin, 1991 abenduaren 2an jaio zen, eta da zoragarria. Britney Spearsen inguruan, bueno, guztiok izango zatuko Bai. Britney Spearsek musika industria aldatu zuen, eta izan zen
nire ustez, gizartan sortuen lehenengo produkto bat. Bai, hori da egin zuen aldaketa. Beraz zen nerabe bat, eta nerabe bezala izan zen munduko pop izarrik handiena. De hecho, 8 Guinness errekord ditu, eta gehienak dira, Gaztetan. bai, gehien saldu duen artista nerabea, gehien saldu duen albuma nerabe batena, eta gehienak dira horrela, nerabe batek, lehenengo gauza, nerabe denak ditu, bere errekord gehienak. Baina zegoen nahiko eskultatuta bere... Hortaren etxe nahi nuen. Claro. Hortaren etxe nahi nuen. Ziur nago etxean, azken aldian, ja, gauza pasada, baina, azken urteetan asko entzun duzuela Free Britney mugimendua eta Britneyren movida guzti hau. Long story short, Britney Spears oso gaztetan, aur bezala hasi zen industrian, esplotatua, bere familiaren gandik, eta beste trajedun gizon askoren gandik esplotatua izan da. Eta momentu batean erabaki zuten Britney Spearsek ezin zuela bere bizitza kudeatu. Eta bere aitak eta beste tipo batzuk kudeatu behar zutela bere bizitza guztia. 250 milioiko... Kontratuak. Ez, 250 milioiko... 250 milioi euro ditu bere patrimonio, eta berak ezin zuen ezer ukitu. Osea, berak ezin zuen bankuko txartel bat izan, berak ezin zuen gidatu, berak ezin zituen gauza asko egin. Inkluso, esaten zieten, mutila izan, edo aurrak eduki, edo honi buruz hitz egin, edo ez hitz egin. Aurrak kendu zizkioten. Gauza... Aurrak ditzu eta kendu izizioten? Bai. Gauza bila jasan behar izan ditu. Eta non daude horiek, Bazakit. Bazakit berriz ere jaso dituen, ze orai, hau dena bukatu egin da. Hau esan behar nuen. Hau dena mobila bat izan zen, eta azken aldian, bai egon dela borroka bat, bere aitaren aurka, berriz ere bere bizitza, berea izateko. Eta lortu zuen, baina benetan, kriston borroka eta gero. Gomendatu nahi dizuet dokumental bat, oso interesgarria, gainera, ETV batek itzuli zuen euskarara. Bai, orain primeran egin dute, primeran formatu... Baina bere garrian ETV baten eman zuen, ez dakit nahieran primeran dagoen, bilatu mesedez hitz egiten dudan bitartean. Nola ditzen da? Eskiz nahi zuen hitzen, baina bilatu Britney Spears dokumentala euskaraz edo lako zerbait, eta badago. Eta oso interesgarria da, eta pixkatxo bat honen inguruan hitz egiten da, Netflixen ere badago beste dokumental bat, duela gutxi atera du liburu bat, asko gomendatzen dudana, eta hor kontatzen dugu, jasan behar izan dituen, gauza guzti hauek, matxismoa, azkenean matxismoa da, azkenean da tipo batek erabakitzen, berak ezin zuela bere bizitza kudeatu, eta nik kudeatuko dut. Eta, karo, hor dagoen diren interesak, eta nola lortu du hori, azkenean, moduren batean da pixka bat multxau zen bai proxy, Gypsy Rose, baina... Britney Spears fokupean emititu zen ETV baten 2021 bateko uztailean. Eta ez dago eskuragarri primeran edo no maitan? Izango da, seguro. Espero, bestela gazteleraz edo inglesez ere, egongo da. Oso interesgarria, eta lortu zuen hori askatzea. Oraindik ere, askatasun hori, pixka bat hor dago ez, zer da askatasuna. Porque, claro, hor ditu bere, dakarren guztiak. Baina bai lortu zuela hori berriz ere bere bizitza berak berreskuratzea, kudeatzea. Bai, ezkondu zen gizon batekin. Ezkondu zen baita ere? Bai, hau eta gero, okerez banago ja dibortzatu dira. Seguro. Baina, hor dago, eta espero dut ongi egotea. Oye, pues espero dugu izatea lehenengo Britney eta orain Palestina. Bai, Free Britney, Free Palestina. Noski baiet, oso ongi egin duzu. Da. Pues ekipo nik uste horrela utziko dugula. Atera da nahiko debate potentea, intentsoa, lehenengo gara a fuego. Ez que horretarako etortzen da jendean Nafarroako bufoia ikustera. Debate intensoa. Bufoiak bai, baina inteligenteak ere. Ahí estás. Eta gaiak oso anitza. Oso anitza, karo. Oso anitza. Gora aniztasuna. Gora ez bita bat. Gora! Hala, akaskarla. Venga, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.